Baina ja, gogo handiz hasiera emango diot kastinari. Oriok hartu du lehen txanda, esango dizuet gauzatxo bat. Oriok zuzendariak urrengo kanturako bi bakarlari behar zituen eta Asun eta Juan izan dira aukeratuak. Asun eta Juan, jubilatuak biak, oso kantari finak eta oso jatorrak. Oriotarra naiz, da, jomutxa honra, bizi guztia arratzan basadet, jubilatu arte, da, oain ere jobila da, pues, hola, motor txiki honekin txipiri batzu garrapazia. Igorrek esan zen garaian, inglesez abestu behar nula, pues, nik esan nion, bueno, Igor, erotu alago. Guain dela gutxia hasi nintzen, solfoan, 55 urten ditula. Eta etxerritikan maitasuna ekarri nion hori joara. Tonighten abestian, bilok solista gea, batez ere, inglesan, gure adinetan, badakizu. Nik esaten bezala, very difficult for me. Biloba jasotzea etortzekeanen, hemen topatzen gea Juanito eta Bilok, eta bakizuen, seme-ala bailauntzeko gure lana hause betetzea da. Asun eta Juan eta Asun, azten olako bikotea. Very difficult for you, the English. Very difficult for But me. you speak English very well. Oh, yes. Yes, okay. Zer, inglesez erki, ez da? Bai, jasos. Latinez ere, Primeran gaina, ontxe latinez bai. Oine, bai, ez da? Mesede zuen tokietara, zorte hon, Asun eta Juan. Edo hobe esan da, Tommy and Maria, West Side Storyko bikote ospetsua. Hollywoodeko klasiko bat. Orio, West Side Story, Tonight. Tonight, on Villa's sunny night, tonight where everyone is done. Tonight, I'll see my life tonight, on the rest Suos lori, ansis escasis lai, ombrum barbrai, ametis enes dei, enes nei, tonight. Salatxo taldeak hemen zuzendaria, Igor, irripartzu ikusten zen. Bai. Gustora gelditu zara? Gustora, bai. Gustora gelditu da klasiko bat entzun dugu, West Side Storykoa, erromantikoa benetan, eta orain erromantizismoarekin jarraituko dugu edo Inigo Arbiza?
Itzi gabe geratu naiz. ETV-ko Susan Boyle jaio zaigu, argi dauka. ETV-ko Susan Boyle berri badaukagula, izugarria, bai, benetan, gainera ikusi zaitut, ziurtasun batekin eta gogo batekin, eta hori xedanik nahi dudana casting honetan, horrelako izpiritua mantentzea, hori da ni nahi dudana. Ondo, duan. Hori alde batetik. Baina. Ai. Ez, baina gainera nik uste dut Igor ulertuko duzula. Nik zuri bestei baino gehiago exigitu behar dizut. Zergatik? Aurreko edizioan, uste du 7 galatan egon zinatela Hernanikoekin. Hor zu badakizu hemengo kontuan nola dijoan, ze estrategia erabil dezakezun. Beraz, nik zuri listoia altua jarriko dizut, gainera bigarren aldia da, saiatzen zarela hemen beste talde batekin eta oso bide honetik zoaz. Badakizu, zu nola zuzentzen duzun, niri asko gustatzen zaidala. Baino, gomendio txiki bat, indar handia jartzen diozue kantatzerakoan, indar horiek neurtu ondo, bada ez badarez, bestela hor desmadre txiki bat ateratzerik badago. Nun dago Juan, ez dut ikusten? Juan, ingelesez ederki asko, baina nik ez dakit, ingelesa edo rusiarra zan. Ez dut tutik ulertu. Alegina egin du bentsat. Bai, hori ere baloratuko dugu alegina, baina ez dut tutik ulertu. Aizu, justo alda zuri gehiago exigitzea, Iñigok esan duen. Neri igual bai, baina taldeai ez. Talde berria da. Neri bai pertsonak, karo, behintzako esperientzia berria da, eta nervioako haindikan pilpilian daude, bigarren programa da behintzako, eta nabaitzen dira nervioak. Bueno, nahi exigitu nahi zuten. Lasai gaitezen, ze orain Maixa Lizarribarren iritzia entzun behar dugu. Maixa? Asun eta Juanito, pelikulako protagonistak ematen zenuten. Zuen espresibitatea izan da oso ona. Kastin honetan gazte askoi falta zaien hori daukazue, kantatzeko garaian. Ikusi dut hemen izan zineten lehen aldetik ona, lan asko egin duzuela eta pila bat aurreratu duzuela. Hizkuntza bera erronka handia izan da zuentzat. Ahotsak oso ondo landu dituzue. Sopranoak oso fin ibili zeate. Afinazioaren pixua zuek eraman duzue. Baina, nik ere badaukat baina. Zuk ere bainak, Koreografia. Hankak muitu pixkat. Bai moituko ditugu. Oren bigarrengoan. Bueno, bigarren aukera badaukazue. Bai, bigarren aukera daukate eta dirudienez koreografia mugitua daukazue? Hankan mutzitu dut pixkat. Bueno, pixkat. Bai, Maixa, nahikoa. Bai, aprobetxatu aukera hori kastin honetan sartzeko. Bigarren aukera aprobetxatzeko eta orain deskantzatzera. Eskerrik asko, Orio! Zorionak! Bueno,